herritarrei, Urnietarrei mezu garbi bat eman izaiela, eta da, Urnietako udalak, orain arte bezala, aurreko urteetan eman izan dituen zerbitzu guztiak berdin eskaintzen jarrituko duela. Inbertsio dagokienean, gainontzeko alderdien oniritziak jaso beharko ditugu, inbertsioak eta aurrera emateko, inbertsiorik potolonak diru kopuru handiak izanikan remanentetikan egin beharko dira. Beraz, hor, heldulekua edo heldu nahi diet plenoaren egun horretan eta ondoren egunetan komunikebetan agertu den bezala alderdi oposizioan dauden bi alderdiek daukaten jarrera hori, printzipioz nolabait ere horrelako inbertsioak herritarren, Urnietarren interesen alde hartu behar diren inbertsio edo neurri horiek hartzeko hor egon gintezkela, elkarrekin adosteko aukera izan genezakela, eta gure aldetik behintzat garbi daukaguna da 2014 urte honi jadanikan inbertsio lehentasun batzuk eginen euskala, eta logikoa da bezala inbertsio lehentasunetako asko eta asko bat datoz oposizioan dauden alderdiek ere dauzkaten lehentasunekin. Eta gure asmo izango da, esan dugu bezala, Urnietarren, herritarren interesan alde eta hobekuntza suposatzen dien inbertsio guzti horiek bultzatzen saiatzea. Zer nolako negoziazio bide izan ditugun aurrekontuen kontu honetan, Maribelek zerbait azaldu du, mezu bat bintzat garbi gelditzea. Eta da, ateak zabalik irekita izan ditugun bakoitzean, edo ateak zabalita eduki diren bitartean, udaleko oposizioan zeuden bi alderdiekin negoziatzen egon garela. Ez dakik gogoan duzuen, baina 2013ko urtarrilaren azkeneko egunetan izandako plenoan, 2013ko aurrekontuak onartu genituenean, konpromiso bat hartu genuen. Pleno horretan, alderdi sozialistak aurpegia bota zigun, bereikin etzala konsensuatu, etzala hitz egin eta etzala negoziatzeko aukerik eman. Eta bilera hartan, orain dela urte bete, hartu genuen konpromiso izan zen oposizioko bi alderdiekin hitz egitea. Horixe izan da urten egin duguna. Saiatu izan gara bi alderdiekin hitz egiten. Albali mazten, biekin akordioa lortzeko. Ez bakarrikan bat preferentizatea, baizik eta biekin akordioa. 13 alde botatzen badugu asko hobeto, 10 edo 8 baino. Eta hori izan da guri bidea. Nire zagoetan nahiko light izan duzen. Zer pleno, ez? Hortxura dakar eta, eguan dazkat pleno asko zer gogorra. Presupuestoak aurkeztu genituen azaroaren bukaera aldean remititu ziren eta 3 batzorde informatibo pasa zituen. Lehenengo batzordetik bigarrenera, lehenengo batzordean egin zen aurrekontu aurkeztu, aurretik bidalita zegoena, eta adostu gendun epe bat proposamenak egiteko, taldeen artean. Halako egunaren ez nasakorretzen, baina epe bat jarri zen egun baterako, abenduaren egun jakin baterako emendakinak prest egon bertziren, edo proposamenak. Etzan ezer nionelako emendakinik edo proposamenik aurkeztu. Epe horretan. Batzartu ginen bat eta alde batekin zein bestearekin, eta alderdi EH Bildurekin nahiko denboran gainez aritu ginen izketan, hori egia da, denbora hori ginen, eta beraien kuestioa zen gero aurrekontuetan aurkeztu zuena, gestio planaren inguruan. Eta alderdi sozialistak aldiz denbora gehiago eskatu zigun, esanez, bai aurkeztuko zutela idatziz proposamen bat, eta denbora gehiago behar zutela beraien artean aztertzeko. Luzatu egin zen, beraz ja urtean behin arte esken ginen iritzi presupuestoen negoziazioa, arredoso egiteko eta urtarriak ginen. Urtarrian zehar, beraiek egindako proposamena aztertu izan dugu, gero Mikelek pensatzen dut horri buruz gehiago hitz egin nahiko dula, zenbait bilera izan dira, zenbait obra adostu dira, obra guzti horiek ezin dira presupuestoaren barne egin, ze presupuesto honen barruan inbertsioetarako 800.000 euro daude, eta inbertsio horiek asko zen potoloago dira, orduan remanentetik tira bargenduk, udaletxeak 5 milioi euroko inguruko remanenta du, orduan inbertsio potoloetako adostu behar gendun remanentera jotzea. Eta adostasun bat bazegoela ikusi genuen, ez? Bilduk ez ezko esaten digunean konfidantza faltagatik edo gestio planaren argudio horrekin, sozialistak aldiz bidea eman ziguten negoziatzeko. Baina zen izan zen gure sorpresa, azkeneko momentuan nahiz eta aldatu gendun presupuestoa, beraiek eskatutako puntu horietan, ez ezko izan zen.